Sumai eta Gilen bi aktore dira. Filma baterako proposamen ona ukan dute baldintza batekin. 120 kilo arte gizendu behar dute. Sumai hasita, 4 kopla luze osatu arte. Eman diguten kondizioa, gogorra dela ikusiz. Txuleta baizik ez dut jan behar lekak bazterrera utziz. Bainan zuretzat erresa dela, hau ez da erran beharrik. Nik 60 kilo falta dut eta zuk 10 bakarrik. 3 hilabete pasako ditut, nik Coca-Cola egarri. McDonald'sean sandwichak hartu eta kanapean jarri. Jan eta janez ez du balio, hola segitzia mukuzu. Entxeature burua beti harina ukanen duzu. Baina burua harina dugu hori gauzarik onena. Filmean pasatzeko azkenean pisua da behar dena. Muskulazio egin dezagun, ez da izanen kaltea. Aktore honek ere dutenez, hemen kilo paketea. Muskulazioa egingo duzu, baina alferrik agian. Pisu guzia joan entzaizu hola gero izerdian. Azken finean ezin potolo, gubiak argala. Guk redaktorez alda dezagun, gaie maileaz bezala.